baina lan hauek ikutzeko gogo ikaragarria sortzen dute, miren. Hauek ikutu daitezke edo ez diozu jendeari uzten ikutzen zen, nola egiten da? Nik ikutzen ditut. Irudi hauek sortzen dute kuriosidade bat, nik usten dezu eta esaten zu, nola daude eginda, kuriosidade hori ona da. Kuriosidadea sortzea ikuslean. Kuriosidade dimensionala, ez? Bai, eta, nola dago eginda, zer da papera, zer da larrua. Jendeak ez du lehenengo imaginatzen ere Mise batetik datorrena dena, ez? Direla. Ordu, bai, jartzen dira, ikusten dute alde batetik, bestetik, ni balimanago handikan, altxatzen dute olako zatitxo batetara ikusten dut hiltzea azpitikan dagola ulertzeko, ez? Hiltze pila bat daude, baina hiltzeak ez dira ikusten, ze pieza bakoitza dijoa bata bestearen gainean, eta isten da, azkeneko piezarekin ezerrez ikusteko, ere, horrek erakartzen ditetzai gustatzen asko ikustea, ez hiltzea, ez grapa, ez pintura soilik ikustea.